Gero preso hartuko abiezen zure nebak, ez da? Bai, lehenengo periko. Sartu eben Durangon. Durangon harrapatu eben, Bai, harrapau ez. Karzelara Durangon egon zan. Oin telefonika dauen lekuen, hortzegoen karzelatxo bat, etxetxo bat. Barruen sartzen esan, eta antxe. Kartzelap, ez da? Hori. Eta familia bat duen bizitzenan, akordetan nazni. Bai, ikusten dut. Aixen eta ez dakit, baina ondra botola bat, eta zizan. Etxien amizizien da, barruen, ez dakit zer egongo zan barruen, antxe osan beriko. Nien un harrapatu abien ba? Ez akordetan hori. Ez dakit. Ez dakit. Hain beste lekutan ibilizana. Igual bueltatuko zan, frentetik, Horrek elgeta aldien da ibilizana, frentien uste dut. Klaro, bat zertaztan angura zuepe, unbio kuadrili eginen, da gauza asko esan bez, komentau bez eurepe, isilik. Orduan dana isilik egoti etxetza. Klaro, alperre sufritu uste egun be, nik uste dut, zeren komentetan gauza asko. Eta Roman? Roman gitxia hori bilizan. Beriko harina sartu zan. Eta sartu zan berri zen da, Joaquin da, udaletxien da, olapako izan dago ninon gantzeko gimiek entero ez, zerreikenen. Horregatik nik esan dut, beriko nahaztak nik asko, ze eskinien bixi kontixo. Hare geuren, Baina Roman be preso egon zan gero, ez? Roman egon zan bat ondun trabajadores esaten zana. Baina perikok historia asko, Durango, por ejemplo, niak horretanaz, amak esate ban, almoda bat ere misako la perikori. Eskatzela mitxurien. Eta ez dutzen izten amari, eta inori be. Eta amak esaustan niri, zuri itxikotzua. Junzitxe gara, karzelara, eta hausia mode hori erixo. Eta esaten batzu ezazuk esan, zure nebi dala eta zuguru zule eta fateten dabela eta zu planta holanda. Galen txekero notzan akortetan esan modi hori, te paso noten da posik. Umiek aparbetxetan entzaixo. Itzerak etxasko esan. Da gero Frantzian egon zan nien dabe, bueno, baina aurrera hoe batalion de trabajadores zen egon zan, lehenko karzelan Durango. Gero Carmelon, gero Larrinagan. Eta gero handik, agurtitan, eta gero handik batalion de trabajadores Almazán Soria. Urtietan, ni akortetan az, datorren da periko, handik urten da, eta joen itzen, ez da senyora joan ginen, ez da ginortzuke bai, ni bailitzen. Eta ezagutu denean nebie, torri zanien. Eta garabauta daukatu entxebe, zelan etorri zan, buzo bat, pantorrilla erdira arte altzen jakon, itxure bat egaz. Batalion de trabajadores. Eta lodi torriko zan. Orduan ez zuen lodiri. Nolez. Zer izaz.